jakotxea prestatuta dago, atope. Baina, esaten duen bezala aldez aurretik, bi aste behar izan ditugu dena prestatzeko. Normalean, egiten dugu produzioaren zenbaketa bat, eta salmenten zenbaketa bat, eta ikusten dugu zer prebizio bat egin behar dugu, eta produzioa udan egiten dugu. Produzioan kolore berriak, produktu guztiak udan egiten dugu. Eta aldi berean, eskatzen dugu behar ditugun material guztiak, behar ditugun produktutako kasak, zilarra, forniturak, kriston gauzak. Eta produzioa egiten dugu, batez ere, urte bukaeran da gehien saltzen dugun EPEA. Orduan oso garrantzitsua da, beti pentsatzea aldez aurretik, ze beti jende eskatzen duzuk prestatuta ez daukezuna. Orduan, bidean gaude, Mari eta biok, eta, klaro, egin behar duzu dokumentazio itxela. Aurkeztu behar duzu zertifikazio pilo bat, adibidez, IARena, edo... Artisauaren zertifikazioa. Artisauaren zertifikazioa. IAE, impuesto a actividades económicas hori... Gero altan egon behar zara. Alta zertifikazioa behar dozu, nola momentu honetan, zagozela... Orduan, orain izango da, kaos pizka bate izango dugu, zedenak egongo gara, karrito baten bira, gauza guztiak estanera sartzeko, ja daukagu aldez aurretik dekaigo zein estanean egongo garen, eta... Zortzigarren estana daukagu, gustatzen zaigu lekua oso garrantzitsua da, ez pentsa, jendea egoten da gehiago alde batzuetan besteetan baino, guk begiratzen dugu beti alde batera eta alde horretan egotea garrantzitsua da, dena da garrantzitsua. Orduan, gau izango da kaos txikitxo bat, Marien ere izta egongo da daukalun orduan egongo da niri grabatzen, ez guztia, ze bestela egongo zarete gurekin arratsalera arte, baina momentutxu ezberdinak, bale? Bueno, ondo segi hortik. Azokatik pasa Durangoko azokan alde zaharrean Antzinako merkatuan gaude. Guk esaten digu izotz gailua, ze egiten du kanpoan baina hotz gehiago. Osake, normalean Maria jartzen ditu kartoiak, ez doa ikusten, baina estana jartzen ditu kartoiak, eta horren kantoia jartzen dugu alfombra txikitxo bat. Orduan, kriston hotza patsatzen duguan, baina jendea oso jatorra da. Egunon, ya dago maskarillagaz, eta gorrito honekin, bestela lumbago hartzen duzu. Azten gara... Ni lumbagoarekin nago, eta horregaitik... Kontuz horrekin, Honekin, honen gainean ezin da zer ez joan? Horren gainean, Honen gainean, bai. Gauzteko lotzen. Eta utzi behar dozu boltsak kanpoan, gure estanaren kanpoan. Hau beharrezkoa da. Hori irongo dondik, daukat pisurik. Hemen dago dena utzik, eta hemen eramango ditugun txartelak. Bakoitza bere enpresaren izenarekin, bere izenekin. Hemen daude zerrendak. Así que hemen dago Marian, hau guztiaren zain, eta, goazen orain estanera. Baina ikusten duzuen moduan, dena dago utzik. Gu betiko etortzen gara goiz, hobeto delako. Ze bestera ezin duzu kotxea sartu, kotxea atera, da kristona. Egun daukagu gure estana, gu Mari eta biok saiatzen gara ekartzen behar ditugun gauzak, baina ez gehiago. Hemen dago mahai hau zabaltzen da, egin dugun erosketa ona da. Ze hori zabaltzen da eta leku guzti hartzen du produktua jartzeko. Hemen daukazu zure argia, datafonoa engantzatzeko, eta hemen argia hauek gero mugituko ditugu, maila jarri baino lehenago, egoteko logotipoa argiztatzen eta produktuak leku ezberdinetan. Eta nik egin dut estan honetarako diseinu bat, eta egingo dudana da panel bakoitzari itsatzi dagokion panela. Hemen daukat tutu honetan denak, eta orain egingo duguna da hori atera eta jarri.
baina lez aurretik maila zabalduko dut. Ja zabaldu dut dena, hemen daukagu ja panelak mailaren gainean, gure txartelak ere bai, bestela ezin gara hemen egon. Matxigaz, hau da Matxi da gure enpresaren izena, eskilera, eta orain jarriko ditut panel guzti hauek. Ikus dezazuten, ja hasi da, ikusten da hasi de Matxi, hau da nire iztea, Maria, agurtu. Kaixo, guzti hori. Eta hasi da ja jende etortzen. Ikusten duzuen moduan, hau dago ja gu bezala egiten. Hau dauka egurrezko altzaiduak, denak dira artxizauak, hau forja egiten du. Iñaki Unanue oso jatorra da, eta hemen dago jende oso ona, lanbidea ezagutzen duena, así que hurrengora arte. Ja panela dondean jarrita, erakutsiko dizuet. Nago eskiletara igota, eta ikusi dezakezue goikaldeko panelak. Bueno, ja hasi da itxura hartzen, ikusten duzue, oso erreza da jartzea. Zelorekin egiten dugu, ezin dugu klaboak jarri, ezin dugu atornillatu, izan behar da esgrapadorekin bez, orduan zelorekin egiten dugu. Ez digute zebezuzten jartzea, ze panela horiek erabiltzen dira behin eta berriro. Orduan, ikusten duzue, hau ni naiz, egin nuen niri argazkiak, instalazio egin, hori www.matxi.com da gure web orrialdea, hor daukazu bideo bat non dagoen nola egiten ditudan piezak, ez da pauso guztia, baina, erresume bat egin dugu. Orduan, geratzen zaigu beste bi panela horiek. Hemen gaude, azkeneko panela jartzen. Eta egiten duguna da, panel horrekin, guztiekin, ja, irudia amaitu. Eta hor da utxini, azkeneko panela jartzen. Dimar dugu ondo, zespa bere jausten dira. Daukago artisau bat, txuz deitzen da, super jatorra, kaixo, zilarra lantzen du, daukago aldamenean, osake super ondo. Ez egin behar dute montaje bideo bat, nire ikastolarentzat. Hor dago Matxi. Ni beste buelta bat, aparkau eta... Oso ondo. Animo! Ja jarri ditugu mailak, maila dauka bi altuera. Ze jende, batzuk etortzen dira gurpil aurkietan, orduan bat jartzen dugu basuago eta beste bat altuago. Eta gero hemen, tartetxo honetan sartu ditzago txartelak, boltsak, txikitsuek, organtza, horrelako gauzak. Baina, orain dauzkagu boltsak jartzeko, baina, ja doa hartzen. Pizkanaka, hasi gara pieza batzu jartzen, eta loretxoak ari gara jartzen, eta hemendik joango dira pieza guztiak, eta hor gainean ere bai. Guk egiten ditugu lepokoak, erastunak, belarrietakoak, pizkanaka badoa hartzen. Horrein daukagu asko egiteko. Hemen etorri den lehenengo izan da Marian egiten du keramika. Gero daukagu egurrezko jostailuak ere bai. Hani oial beltza duena, izten dugu horrela. Egiten du larrua lantzen du, egiten du kriston poltso politak. Badaukagu arropa, hemen bitxiak, zirarrezko bitxiak. Hau eskulore ere ia bukatu egin du. Batzuk ez dira oraindik etorri, ikusten duzuen bezala, batzuk oraindik ez dira etorri. Hau, batzuk etortzen dira azkenengo momentuak. Hemen daukagu ere bai arropa. Txuze bakarri dago, orduan denbora luzeago ematen dio dena montatzea, baina oso jatorra da. Así que, oraindik bukatuta, eta guk hemen, badago Maria lanpetuta, ez dakit zer dagoen egiten, belarrietako jartzen edo zerbait. Hemen dago Maria argazkiak ateratzen, igotzeko Facebook, Instagram, Twitterrera komentarioren bat, badago hemen egiten. Ja bukatu dugu jartzen dena, eta, hemen daukazu panelak.
Eta, ja, pizka bat alaitasuna ematen dugu hemen koloreagaz. Guk eramaten dugu kolorea egun osoan zehar. Eta hemen daude, baitu hor dago Maria argazkek ateratzen, hemen daude piezak. Hori bai, lepokoak. Guk kolorea sartzen diogu bizitzari. Materiala oso ona da. Osak hemen daukazue dena. Maria, agurtu! Agur, etorri, Durango, badakizue, estan. Estan 8. zen estana. Hemen daukagu Feliz Larrañaga, adibidez. Lantzen du egurra. Eta oso tipo jatorra da. Hemen daukagu oiala, baina horrendik jendea dago lanean jartzen guztia. Super polita. Hemen txuz, bere ziarrarekin, baitagarria. Da artista hutsa. Hala. Orduan, bueno, etorri mesedez Durangora. Gu bukatu dugu, ja dago itxita. Oiala batekin gu nahiago dugu ikusta atzean dagona. Ze polita hau. Eta ja, bueno, banoa etxera. Hau eraman behar dugu bere bilera, baina goia bukatu dugu. Hemen daude jostailuak, urrezkoak, nahiko alaitsuak dira, keramikalen bezala, ja itxita dauka. Así que badago, eta hemen daukat lagun bat. Ales, honekin egingo dut praktikak. Ales, quítate la mascarilla para que vean con quién voy a hacer las prácticas. Ahí, muy bien. El artista, artisautza de la cerámica.